Azkuna alkateak Uribarriko auzoan Patakon eraikinean ekintzailentzat esleituko den eraikina iragarri zuen. Eta adierazpen horiek, iragarpen hori gusto txarreko erabaki bat dela iruditzen zaigu. Arreta berezia deitzen digu eraikin hori ekintzailentzat bideratzea, oraindik ez delako hilabete pasa Azkuna alkateak eta udal gobernu honek hirian zeuden hiru enpresagune itxi zituelarik. Bata Santutxun, bestea Kastresanan eta bestea Uribitarten. Argi daukaguna da udalak horren azkar gai honen baitan eskua sartu baldin badu, auzoan egondako dinamiken ondorioz izan dela. Auzoko okupazioaren ostean agerian geratu zen udalak eraikin honekiko eduki duen utxikeria. Auzoko bizilagunen eskaria eraikin hori udalarentzat izateko hainbatetan eta hainbatetan esan basitzaion ere. Eta orain erabilera zehatz bat esleitu dio eraikin hori horri inorekin kontatu gabe. Egia esan da guri ez digu jarrera honek harritzen. Ohikoa baita alkate honen partetik, burura datorkion lehendabiziko gauza esatea, batez ere auzoetan ekipamenduei dagokionean, zerbitzuei dagokionean dagoen gaiak oso urduri jartzen duelako. Baina uste dugu orain eraikina udalarena dela, alkateak egin behar duen lehendabiziko gauza dela partaidetzarako eskua luzatzea. Galdetu diezaiola auzoko bizilagunei, elkartei, gazte zein zar, zertarako bideratu nahi duten 50 urte hauetan utzik egon den eraikin hori. Hori da guk egiten diogun deialdia. Bestela, bere hitzak kontraesankorrak direla esan beharko dugu. Ez daukalako logikarik azkenengo hilabete honetan hiru ekintzaile enpresa bulego itzi baldin badira, orain Patakoneko eraikinean enpresagune handi bat irekitzea.